Sintomak sumatu ala, telefonoz, ambulatoriora deitu eta egunean bertan ez bada hurrengoan medikoarenean gaude. Egun batzuk ohean pasatu, belarriak ongi babestu edo antihistaminikoren bat hartu. Aste baten bueltan, listo, horrekin nahikoa izaten da. Bai, egia, horrekin bakarrik ez. Etxekoen mimoak eta amak prestatutako salda bero goxoa ere ezinbestekoak izaten dira. Garikoitz Arruarte, Ibon Fernandez eta Itzol Gogorzak dituzten gaixotasunak ordea ez dira astebeteren bueltan sendatzen. Ez da Ibon Iparragirre, Ventura Tome, Txus Martin, Jose Txarizkuren, Jose Ramon López de Abetxuko, Inma Berriozabal, Iñaki Etxeberria, Jose Miguel Etxendiaren gaixotasunak ere. Euren gaixotasunak bizitza guztirako gainean eraman beharreko motxilak dira. Eta motxila horiei preso egoteak sortzen duen berezko estresaren zama gehituko diegu. Esta situación es insostenible. Nuestros vecinos están viviendo una situación límite. Exigimos que tengan un tratamiento lo más digno posible. Y eso solo es posible estando fuera de la cárcel. Respeto de los derechos humanos para todas y todos. Posiblea da, gauzak alda daitezke. Egoera bidegabeak aldarazi ditzakegu. Eta horretarako elkartu gara gaur hemen. Gure indarrean sinisten dugulako. Elkarrekin garaipen handiak lortuko ditugu, baina ez gara guk garaileak izango, guztiok irabaziko dugu. Giza eskubideek irabaziko dute. Hori baita hemen gaudenok lotzen gaituena, giza eskubideen errespetua. Somos personas de diferentes ámbitos, pero nos une no poder estar callados ante la injusticia. Los y las presas y huidas siguen siendo personas y como tal tienen derechos, les guste o no a algunos. Asko gara eta gehiago izango gara, bilgaite zen. Gaurko zita, Hernani, Lasarte Oria eta Oreretan, gure herriko kideen alde lanean ari garen kideo jarri dugu. Baina gure herrietan ez ezik, Euskal Herriko txoko guztietara iritsi dadila gure mezua. Denborak ez du etenik, gaixotasun larriak dituzten presoak kalean nahi eta behar ditugu. Eskerrik asko gure deialdiarekin bat egin duzuen guztiei. Jarrai ezagun lanean, bakoitzak bere esparrutik, ahalduen bultzadatxoa emanez. Lortuko dugu! Zugan sinisten ez duzun unetan entzun barreneko hautsunean kompromisoetan kontrasanetatik azaleratzen den garra sinxila. Destino bat izan ezan, izan, ezan.
egiten gaitu manko bat goizean pausu bat goizean izazu izira bat ikalean izan erten direnean denpada giz ez intasunen gainetik asken irauten dugula izotako musura eta nuen irribarreta hainbeste maite ditura zure begi she knows.